Kaixo kantarizaleok, ziur nago kantuan eta dantzan hasteko desiatzen zaudetela. Oraingoan, Ertzainak taldeko Aitormena kanta dantzatuko dugu. Kantua oso lasaia da, eta dantza oso erraxa. Bi pauso ikasiko ditugu gaurkoan. Bata, hementxe, balantzan, bai? Alde batetik, bestera. Eta mugituko duguna izango dira eskuak. Uinak egiten dituzte, bai? Eta uin honek politak urteteko eta haundiak urteteko ukondotik tiratu beharko dugu, bai? Goruzka, goruzka. Berdina egingo dugu bigarrengo pausuan, baina bigarrengoa estep bat izango da. Estepa oso erresa da. Da pausua eta itxi. Pausua eta itxi. Pausua eta itxi, bai? Eta honi eskuak batzen badotzet, geratzen da onera, bai? Oso erresa, ezta? Azkenekua izango da estepan jarraitu, baina eskuak mugiru beste modu batian, bai? Lehenengoko izango da gora bera, bat eta bi eskuak batera, bai? Errepikatu ingot. Bat eta bi, eta biak batera. Ontxe alde batetik bestera, bai? Eta biak batera. Hori da. Bat, bi. Eta biak batera. Noite dena itea. Gora, bera, biak, eta berriz. Alde batera, eta bestera. Hop, hop. Tori da dana, animo, eta dantzan hasi. Kaixo gaztetxo, pausoak jada ikasita, ezta? Oraingo honetan, posizioak ikasiko ditugu. Eta horretarako, nirekin batera, lau dantzari profesional. Maialen urdinez jantzita Jone Txuriz, Maialen gorriz eta horiz jantzita Ibone. Kontutan euki, gu gaur, bosteko taldia osatzen dugula, baina zuen taldea laukoa bada, kendu zuen taldetik urdinez jantzita dagoena. Eta zuen taldea hirukoa bada, bi aukera, edo urdina eta beltza kendu, edo beltza eta horia kendu. Bai? Ba beste barik, animo eta adi. Jartzen gare hasteko lerro batian. Beruzko bizkarrez eta itxoitzen dugu lasai asko letria hasteko, bai? Kanon batez igoko gare. Poliki denbora soberan dauku. Lehengua igotzen da letrakin batera. Bueltia ematen dau eta itxoitzen dau balantzan, bai? Bigarrena igotzen da eta hartzen dau eskuma, eskerra, eskuma, eskerra. Hori da, hau da gure zentzua danok batera. Eskuma, eskerra, eskuma, hori da. Denbora soberan daukaguna, itxoinitzen dut eta eskuma, eskerra, hori da. Poliki uinak ingo dugu eskuekin, bai? Eta gure artean ez jotzeko pixkat alboz jartzen gare, hori da. Gero eta hundia guain, gero eta politia ba, bai? Gogoratu ukondotatik inbioula goruzko tira. Poliki batzen gare eskuak, goiez aurrera, oso goian eskuak, hementxe lerro batia, eta letrakin batera, askatu, bai? Hori da, atzera goiez, eta kanon bat ingo, bai? Poliki, bat, bi, hiru, lau, bost, eta azkena igoitzen da berriz. Hori da, oso ondo, bai, hemen txartuko estepa, baina bikoitza izango da, erritmoa, bai, bestela oso lasaia da. Up, hori da, uinak ingo, oso ondo. Poliki, ube handi bat ingo. Horretarako hori eta beltza aurreratu jendia. Asko, aurreraino, hori da. Geratzen hemen bizkatxo bat, eta oin beste posizio aldaketa bat. Hasteko, gu. Eta hemen erdian ingo duguna da, giro, hori da. Eta geratuko gara hemen, balantzan, bai? Erdikoak berdin ingo dabe, eta azkenak, buelta, eta animatzen aurrera. Hori da, gu jarriko gare, lehengo posizioa, eta oraintxe, zirkuluak. Gogoratu hementxe, begiratu bidogula, gure publikoari, bai? Bigarrengo bueltan, hementxe jartzen gare, eta itzen dugu, hori, bigarguna laundi bat. Hemen dagoen pertsonak, marka bingo dau, bai? Gora, bat,
Bi, biak batera, bat eta bi. Aldoz, bat, bi, biak batera. Gora, eskuma, eskerra, bixak. Oso ondo, eskuma, eskerra, biak. Gora. Eta azkenekua ematen duzku denbora. Eta oin bai, bukatuko dugu. Uop.